Cuba Información. Peña konpartza internazionalista bada, Bilboko konpartzen barruan jai herrikoiak bultzatu eta beste herrien realitatea jai eremura ere ekartzea nahi duena. Eta gaur honetan Gabriel García Márquez eta Kubaren arteko lotura bat egin dugu ekitaldi xume eta polit batean. Momentu honetan ilegalizazio baten aurrean gaude, askapena, askapena konpartza eta herriak aske ere ilegalizatu nahi ditu Audientzia Nazionalak. Egoera honetan gure jai eredua kriminalizatzen ari direla sentitzen dugu. Gure delitu bakarra internazionalista izatea da, eta beste herriekin elkartasuna adieraztea jai eremuan ere.